67 nire hemen apuntatuta daukat, Izurtzako norbait etortzen jatzuela laguntza eske. Bai, hori izan zen, Izurtzan urte batutan jazan egon dantzaririk. Dantzari zarra bai, baina dantzari gazterik eta esan egon. Dala bebatien mainariko beste batzuk beste toki batzekuek. Da orduen hor talde bat egon zen Gereiaga barruen, Gereiaga zizanin da hor, 70 inguruen da hor. Da, etorri jatezan, ni orduen azanen biherin da horretan az. Ajuri etorri jaten da, zu. Aldo zu etorri Izurtzako dantzari irakusten. Ze mutil gazte kuadrilla bat daut, gure da bi ikestie eta hori. Baina nik ezinik ez teket ez kotxerik, ez motorrik, ez tranqui, konponduko. Bueno, atzein zan untzien baietz, eta etorten zan Siriako, iketzatu. Etorten jaten motorrien, bile. Zarrabeiti, ez da? Zarrabeiti bigarrena. Siriako? Arzaga. Arzaga Zarrabeiti. Zaiketan bakiziako. Da, etorten jaten, joeten nintzen, da, orduen taldi dara gainun. Eta taldi dara gainun, da, zahar batzuan joan ginen, ze banderi bezeguen. Gente neusi joan joan zelako koloritek esan banderik eta urte beste, jaukia bazan da, bueno, datu batzuk batu, eta bandera bat izan. Da, orduen jaizek. Ja, banderei inaugurazio egiteko, goizen. Ni orduen egunien nik dantza inaban erandizon, jorretakoekin, da nintzen egon folio horretan. Baina, denuntzia batzuk egon ziren, ez da gize bandera zala, ez da gize da bila. Da zelako koloria hobia bazan, aldek ezan. Da kriston folioie, guardazo bile joen ziren. Da, klaro, ni guardizen etorren nintzen handik, motorrien beste bateaz, kriston folioie, guardazo bilek etorri diez, da gabanterik kendu, da kriston folioie onda. Enitzen entreo, ni gero etorren zen. Da gero, zanan Izurtzan ezin zen, joan ginen dantzan Arratera. Da Arratera, han ningo baino lehen gauz, dantza. Da autobuse, montetan bagauz, de orduen, guardazabil famoso batzuk egon zen hemen Durango, ante el Rubio del Moro. Ni gogoratzen az. Bestatzuk ibelzei, baina ni bai. Ante el Rubio del Moro. Da sartu zen autobusera, eta tu eres el culpable de todo, tú no sé qué, trae el carné, mañana tienes que ir a la Guardia Civil, y tal, bueno, folioia. Bueno, baina joan gainon, da Arraten gainon dantzan, egun pasa, eta txea etorri ginen, Izurtzara. Hori izan zen, urtu horretan. Kriston folioia. Izurtzan, pertsona celebre bat egon zuan, nik izpadok esaten nik esan baizu bat izena. Orduan izaten kapana gazalango, jefi, area gazala. Kapana gazalango esatea bien. Bai. Baina, nik orduan zetu gena da niken. Hori izatea bien. Izen zala nolio guztizia monta bana. Gero udaletxeko jente izan amen iteagan, ba. Bai, alkate Josek amen. Baina amen, danak itea bila, baina azala esatea bien. Bueno, guztino ba, taldiek, handik urte ban Izurtzako taldiek. Ontsi 51 urte. Ontsi datoz 51 urte. Bai, 51 urte ontsi datoz.